señorita, ven. Asturiaseko behi mestizoak dira, hemengoak daudenak, urtoso ematen dute mendiak. Normalean, udaberrian erditzen dute, eta 4 edo 5 hilabeteetara hartzen ditugu txalak eta kentzen dizkiegu. Beste leku batean guztiz bukatzeko. Haragi mota hau oso gozoa da, animalia oso gaztea hiltzen da, eta azkenean horrek ematen dio ternura handia haragiari, eta horrek baita ematen dio konserbazioa ez dela izan behar espezifikoa. Enpresa familiarra da hau, 5 pertsona egiten dugu lan familiakoak eta bakoitzak lan espezifiko bat egiten du. Nire birramona egiten epokatik dator, tradizio bat da gure familian, orain dela 150 urte hasi ziren birramonak tratante moduan eta gaur egun oraindik jarraitzen dugu lanean eta espero dugu urte askotarako tradizio izatea gure familia bat. Hemengo supermerkatu talde bat da, hemengo produktuaz apostatzen duena eta guk bereziki produktu hau egiten dugu eta beraiekin hasi ginen lan egiten orain dela 2 urte eta hor bertan gauz eta espero dugu urte askotarako izaten. 10 urte eramaten genuen produkzio linea bera egiten, produkzio kantitate bera, eta llegatu zen puntu bat, produkzioa bertan bera estankatu zela, inkluso jeitsi egiten ari zela, eta BM supermerkatu hauei esker, eman digu aukera, produkzio hori jarraitzean eta inkluso bikoiztea baita. Niretzako forma gozoena edo berena haragi hau disfrutatzeko, bada brazan egindako txuleta bat puntuan.